Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta gure entzule guztiak eta zelan ez, batez be, gonbidatuak. Eta gaur gonbidatu bi. Zein dan geure abiaburua? Gernika aldizkaria. Badakizu Eusko ikaskuntza hilabeteko azken eta lehen zapatuetan, edo lehenengo eta azkenengoetan. Bizkaia irratiaren sintonian, hasteko jaso izue ondo etorria. Gerra ostean argitaratu zen Gernika aldizkariaren barri emongo deuskue gure gaurko gonbidatu biek. Horixe hartu da hau Aitor Ortiz de Pinedo Rojasek lan moduan. Hori landu, aztertu, ikertu eta gaur mahai gaineratuko dau. Eta lemazain, esango dugu Jon Kortazar izan dauala. Aitor, ondo etorri zelan zagoz? Arratsaldeon, guden ezer moduz. Bikain eta gaurkoan Gernika aldizkaria apur bat hobeto ezagutzeko asmoz eta gogoz gara. Berbabitan, Aitor, esango deutzut edo itaunduko deutzut Gernika aldizkariagaz zuk ze ikusi daukazu? Ikertu egin dut aldizkari hori, zeren eta joan nintzen udago ikastaro batzuetara eta irakasle batek esan zen humanista, aldizkari humanista interesgarria ikusi neban, eta aztertu indut bertako euskal literatura batez ere. Eta gure bigarren gonbidatua Jon Kortazar, ondo etorri Jon? Ondo izan, ondo topatuak izan. Bai, ez auki horren zalantzarek eta are gehiago egoera honetan. Aitorrek egindako lana, zuk Jon, zuzendu, aztertu, konta iguzu, zelan izan da hau kontu hau? Bueno, hori normala da unibertsitatean, beti tesina bat egiten danean eta zuzendari bat topatu behar da, orduan Aitor aspalditik ezagutzen dut, bai Deustuko Unibertsitatetik eta bai Eusko Ikaskuntzatik, eta orduen berarekin ustetik ganera 50ko hamarkadako euskal literatura aztertzea interesgarria dela, eta horrela ziginen alkarrekin lanean. Olantxe, hasi zinean alkarregaz lanean. Aitatzen izan dugu Jon Gernika aldizkaria, zuk beti urretik jarraitu dozuzan gaiak dira honek, ez? Bueno, 50koa ez betzeuz. Aitorri esker, nik erikasi dut beste kontu bat, ez? Claro, guretzako askotan eta askotan libruak garrantzi handia daka. Baina zelan agertzen zen euskal literatura editorial handirik ezeguanean, librurik ezeguanean, eta aldizkariak bizitza intelektualaren odol eta jarraibide ziranean. Bueno, Aitorrek egindamena izan da, editorialik, liburu handirik ez eguan momentuan, euskal kultura agertzeko modu handirik ez eguan momentuan, aldizkari bat, garrantzitsu bat hartu, eta aztertu, eta azaldu zer egoan aldizkari horren barruak. Banismoa bakarrik ez, egoan modernidadearen eta tradizioen arteko gatazka bat, eta modernidadea agertzeko formula bat. Basan baita ere lehengo gerra horretik eto zen idazleak argitaratzeko plaza ere basan, eta idazle barriak topatzeko mokudua eta tokia ere bai. Hau, Jon, Beñon eskero epaimai aurrean aurkeztuta dago, bere bidearen zatiba behintzat eginda dauka, ez? Bai. Bigarren bide bat izan behar da, gauza bat da mai baten aurrean aurkeztea, eta beste bat da plazan agertzea, ez? Eta batzutan plazak izaten du beste ikuspegi modu bat, ez? Eta zuen ilustrarituko den lana izango dela. Oso ondo. Alan, bedi, Jon, ezakitzuk apartekorik azpimarratu gurako zeunkan, ostantzean? Bai, gauzatxo bat, anekdota txiki bat egin nahi neukez, momentuan badago beste Gernika aldizkaria deitzen dana. Bai.
Baina bakarrik, aldaketa handi bi gertatu izan dira. Lehendabiziko aldaketa da aldizkari hori, Gernika aldizkaria internetez zabaltzen dela, beraz edonok ikusteko moduan dagoela. Eta bigarren aldaketa nagusia da euskeraz errusieraz argitaratzen den aldizkari bat dela. Beraz, Gernika aldizkari aitonatik, Gernika aldizkari hilobara pasatu izan derala azpimarratu nahi dut bai. Oso ondo, ikusi hurrengorako eukigenke beste gai bat. Eskerrik asko, dane. Bueno, zeuri eta hurrengo batera arte, Aitor gero arte izango dutzugu Joneri, bai? Gero arte, Aitor, zondizan, agur. Hasi gara gaia kokatzen, baina oraindik badago nondik ibile. Esaten izan dugu gerra ostean argitaratu zala Gernika aldizkaria eta honen barri emon gura dugula. Baina Gernika aldizkariaz zer dakigu? Hasteko hauxe. Aldizkari liberala da, eta batez be, bertako euskal literaturea aztertu dau ikertzaileak. Modernidadearen ikuspegitik ikertu ditu literatura adierazpide horrek, eta aldizkariaren testu inguru historikoa agertu dau. Akaso, 1953an kokatuko gara. Gernika aldizkariak 25 zenbaki emon zituen idazle ezagun askoren lanez. Horixe, Xavier Iratzeder, Federico Krutwig, Jon Mirande, Andimai Binagabeitia. Zerrendea luzea da. Aitor, data bat aitatu dugu. Honen txuena, kokatzen hastea izango da, ezta? Bai, claro, ulertu behar da gerra ostean gaudela eta hegoaldean gauza asko euskal kulturaren aldetik geldi dauzela. Eta orduan, 55 baino harinau bazegoen Gasteizen antza dirudienez Idearium aldizkaria Barandiaran, Talamaz, gero Gernikako zuzendaria izango zana, eta hor badirudi hortik abiatu zirela lehenengo, Gernikaren bideak, hor filosofia personalista dago, eta gero 55ean lehenengo aldea ateratzen da Donibane Loitzunen. Rafael Pikabeak, diputatu jeltzaleak argitaratuko zuen, alemanak iparraldetik aldegin eta gero. Hori testu inguru moduan gehiago bezanen geinke, baina guazen arira edo maminera, ezta? Hemen helburuak aitatuko ditugu, zeintzu tiran ikerketa honen helburuak, eta era berean helburuekin batera datozen mugak. Bai, helburuak izango lirateke ezagutzea, Ibon Sarasolak esan zuena, deitu zuena jarraipenaren belaunaldia. Orduan, gauzak zail zeudenean euskal literaturari jarraipena eman ziotenak, eta horiek agertzen dira Gernika aldizkarian. Mugak, hau aldizkari humanista den aldetik, badu alako pedagogia bat, filosofia bat, hor ez gara zahartuko, nahiz eta euskal idazleek gai hori ere jorratu zuten neurri batean. Hasikeran datutxu batzuk emon duguz, baina testu inguru politikoa aitatuko dugu lehenengo, ostean testu inguru kulturalera etorriko gara. Baina politikotik hasiko gara, ze hor badago zerra aitatu eta horrek asko argitzen dago, ez? Bai, da gerra ostea, gerra zibilaren gerra ostea, pasatuta gero, orduan republikanoak kanpoan daudenean, gero da Espainiako gerra ostea eta gero da Europako gerra ostea dira, alemanak garaituak izan ostean ere sortutakoa da Gernika. Eta bera bizi izan zen bitartean izan zen 45-etik 53ra gerra hotzaren sasoirik gordinenak. Eta azken badirudi
itxi zutenean Gernika aldizkaria izan zela baita ere gerra hotzak sekartzan tirabiragatik, ez da politikaren arloan. Bai, politikak une horretan askorik ez eban laguntzen, ez? Eta testu inguru kulturalari jagokonez, azpimarratuko gonke? Bai, testu inguru kulturala jonek aipatu duelez, hori, ez dago baldintzarik azpiegitura sendoak izateko, orduan aldizkariak sortzen dira diasporan, exiliatuen eskuetatik, eta hortik doa, orduan momentu baietan egin zena. Bai, aldizkari adibidez, iparraldean Euskalduna aldizkaria izten dute, dirudienez, kolaborazionista zelako horren ordez sortu zen herria, gero sortuko zen Eusko Gogoa, Guatemalan, Egan ere hegoaldean publikatzen hasiko zen, lehenengo euskeraz tarderaz, gero euskeraz bakarrik, aldizkariak batez ere. Bai. Eta hemen, zenbat zuzendari egon ziren, 3? 3 zuzendari, bai. Lehenengoa izan zen Rafael Pikabea, bai. Berak eman zion pizka bat filosofia aldizkariari zen eta... Bera da, eldia egunkaria be sortu ebanaz, da? Bai, hori da. Bai, nolabait, bera independientea zen, eta bere jarrera irekia zen partidu guztiekiko, eta eman zion, naiz eta aldizkaria izan daiteke nazionalisten simpatizantea izan, independientea zen. Eta irekia zegoen, esan dezakegu, republikano guztiei. Hori zen hasierako abia puntua. Bai. Beraiek nolabait horiak erazten zuten humanismo hitzarekin edo holako zerbait. Beraiek nahi zutena da, hori, gerra osteko ondamendiaren ostean, eta mundu gerraren ondamendiaren ostean, nolabaiteko adizkidetasuna edo elkar ulertzea bultzatu. Handi gerteteko, bai. 3 zuzendaria aitatzen izan duguz. Hemen, datu asko, iturri asko, zeo zelen esateko nahiko disperso aurkituko zenduan edo nahiko garanduta gaia, ez da? Suposatzen dut, iturri askotatik edan behar izan duzula Aitor, eta honek metodologia bat eskatzen dau, eta bideratze bat eskatzen dau. Zelan joan da hori? Bai, lehen aitatu dituzun beste 2 zuzendariak izango ziren... Bai, ez dut itxea maitzen bai. Bai, pasatu inate. Hori, Talamas eta Isidoro de Fagoa gaizengo zan Luzaroen, ez da hori tenor wagneriar bat, bai. Bere askontan bere diruz ordenuko zuen aldizkaria. Eta gero, hau batzeko, nolabait Octavio Pazen, Los hijos del limo liburu erabilita, ikusi, hor agertzen diren euskal idazleetan modernidadea nola islatzen den, ezta? Eta orduan ikusten da aldizkari eklektikoa dela, eta nolabaiteko 3 talde nagusi edo nabarmendu daitezkela, modernitatearen ikuspegitik. Bai. Eta gatozan idazle talde horretara? Lehenengo idazle taldea. Lehenengo idazle taldea. Bai, hauek nolabait deitzeko lore jokoen ondorengoak deitu ditut, ezta? Eta hori importantena berbada izango da Dominique Dufo. Dominique Dufo, Euskaltzaleen biltzarrekoa, talde horretan ere sartzen dira Jokin Aldabe eta Iñaki Larramendi, baina hauek gutxiago edo idatzi zuten, ez? Eta Dominique Dufok planteatzen du Euskal Herriaren reivindikazioa, baina ikuspegi, lore jokoen ikuspegitik, ez? Eta, Ipar Euskal Herria orduan ikusten du gizarte tradizionala kolokan dauela, eta aldaketa dator, turismoa dator, eskola frantsesa, emigrazioa, Ameriketara, Parisera, eta berak planteatzen duen Euskal munduaren reivindikazioa, borondate honez bete dago, baina askotan maila simbolikoan geratzen da. Lore jokoak eurek badirudi, maila apur bat simbolikoan gelditu zirela Euskal Herrian, Katalunian ez bezala, diotenez. Hori lehenengo taldeari jagokonez, bigarren taldean? Bigarren taldea izango litzateke gerra aurreko joeraren jarraitzaileak, ez? Hor, garrantzitsuenak ditu aldizkari honetan, Basarri, Horixe, eta Erkiaga. Basarrik bere bertsoetan ikuspegi errealista du, ezta? Eta badaki errealidadearekin kontaktu zuzena edukitzen, bera
erbestean zegoen, eta, bueno, lan gogorretan, eta badauka lan gogorren gogor horien berri emateko badauka olako trebezia, eta baita arrentzalen bizimodua adierazteko, baina ikusten da beste batzuetan, hori erdibidean dago hor modernidadearen pasabide horretan, beste batzuetan idealismoan murgiltzen da, adibidez, baserrien goraipamena, egoera kaskara hartan ikusten du baserriak euren bakardadean nolabait euskarari iraupena emango diotela. Claro, hori ondo dago, baina gizarte aldatzen ari zen, eta hori da, gero naturaren ikuspegi teozentrikoa erakusten du, orduan erdibidean dago, ez? Adibidez uste dut holako triskantza natural bat dagoela, eta esaten du ez, hori da gu txarto jokatu dugulako, ez da, hori modernidadearekin aldatu ingo zen, horrelako. Gero, Horizek humanismoaren inguruko eztabaidan hartzen du parte, eta berak garrantzi handia ematen die ohitura honei, behar bada jakintzari baino gehiago. Orduan zientzia baino garrantzitsuagoa da gizakiarentzat ohitura onak edukitzea, eta hori modernidadearen aurrera bidean aldatu ingo zen gauza izango zen. Eta gero daukagu Erkiagak badauka poema bat irakurri daitekena oso polita, eta horra agertzen dena, eta kontatzen du apur bat ikuspegi existenzialista batetik nolakoa den bera Bilbon bizi zen, gizakiaren bizitza goizetik gauera, ez? Barne leizea edo okerez banago lako izena dauka. Eta gero, euskeraren berreskunrapenerako baditu, proposatzen ditu neurri batzuk, eta ja ez dira bakarrik maila simbolikokoak, baizik eta bestera batekoak, ez? Hizkuntza adibidez, Krugvigek proposatuko zuen lapurtera klasikoarekin bat egingo du batzuetan, ez beti, baina ikusten du euskera erabilita bizkortu behar dela, ez horren beste ohorea eta simbolismoaren bidez. Bai. Ostantzekoa da gazte taldea. Gazte taldea, bai, gazte taldea ugaria da. Hor ditugu, Mirande, Jon Mirande, Krugvig, Ibiragabeitia, Iratzeder, ikusten aldez denetarikoak daude. Bai. Eta, zer esan, Iratzeder mundu gerra bizitakoa izan zen, eta bera fraia zen, baina ezagutzen zuen mundua baita ere, ez? Orduan, ikuspegi realista zeukan, eta ikusten zuen iparraldean zetorren aldaketa, baina berak ditu hor poema bat aitzpean, nahiko holan naturarekin bat egitekoa, baina hor mistika arloan ez dakit alde batetik ikuspegi realista dauka, badaki munduan ze gertatzen den, adibidez, ez dakit turismoak sortzen duen diruzaletasuna kritikatzen du, iruditzen zaio euskararentzako ez dela onuragarria, eta hor erdibidean geratzen da. Gero, nor dago, gero, Krugvig importantea izan zen, aldizkari honetan, hemen egiten du lapurtera klasikoaren proposamena, berak lapurtera klasiko idazten du, erbesteratu berria zen, eta, bere saiakera batzuk ditu, bere aldizkari, bere artikulo liberalak hemen agertzen dira, eta nolabait gizarte modernoaren kritika postmodernoa egiten du, ikusten du, Mendebaldean nolabaitek hondamendira heldu dela, ilustrazioaren bidetik gerra ezagutu du, holokaustoa ezagutu du Mendebaldeak, orduan bide horiek apur bat agituta daude, kolokan daude, eta berak hori ikusten du. Eta horreri konponbidea emateko jotzen du ekialdeko filosofietara. Eta, berarentzako esaten du azken batean, engainatuta bizi gara ezagutzen duguna engainagarria da, ikusi dugun nolakoa gertatu zaizkigun, beraz, bakean bizi gaitezen eta toleranteak izan gaitezen, ez? Hori esaten du beste. Gero, Mirande hor publikatu zuen, bere lehenengo poemak eta artikuluak, eta Miranderena, berrikuntza itzela izan zen, adibidez, erotismoa nola adierazten duen,
Eta, bueno, ez dut aipatu, baina Ibinaga Beitiak sekulako laguntza eman zion. Zerari, Miranderi. Handimak, ezta? Bai, hori naiz eta nagusiagoa izan, adinez zaharragoa izan, jakin zuen gazteekin lan egiten, naiz eta bere formazioa jesuitikoa izan, eta penu beren horbilekoa izan, jakin zuen gazteekin zubilana egiten, ez? Ikusten zuen badauk artikulu polit bat, irakurri daitekena olerkariarenean, eta hor adierazten du Miranderi egiten dio elkarrizketa, eta nola Mirandek eguneroko bizitzan murgilduta bizi zen gizonaren sentipenak emateko gai zen Mirande. Eta hori iruditzen zitzaion euskal kulturarentzako onuragarria, euskal literatura aurreratzeko onuragarria. Eta gero bestalde, Miranderen artikulo politikoak badirudienez, abertzaletasun ofizialean esan dezagun, nola baiteko eskanalua sortu zuten. Bai. Aitor, musika eta guzti etorri zara. Bai. Bihotza zer da? Bihotza, hor Krudbigen zer bat, ez da, kanta bat, hor Pako Ibañezek kantatzen du. Berez, Lapurtera klasikoan idatzita dago, hau moldatuta dago, baina, uste dute musika polita dela. Ia, entzongo dago? Bai. Mundua gezurra, diotzu diotza, gezurra, bere argi indarrez, negarretan mina, inorkezu aditzen bihotza, ez du aditzen, negarretan mina, inorkezu aditzen bihotza, ez du aditzen, dadukazun mina, isili negarzazu, mundua, haundituko duta, inorkeren lagun ez zaitu egingo inori, ez esan, inorkeren lagun ez zaitu egingo inori, ez esan, zoriak behintzutaz, parregi nahi balezan, eragotzie jozu, barruko penakil, Espainietan parrea kanpora, ipinezazu, jainko gorde hoiek, ez zaituzte gurtzen nik, zuek ere hilkorrak zerate, eta ezera segurki zoazte, ez bai zerate, eta ezera segurki zoazte, ez bai zerate. Federico Krudbigen bihotza entzun dugu, Pako Ibañez eta Imanol kantu kantari, eta, kantu hori entzun eta ostean Aitor aurrera jarraituko dugu, aitatzen izan dugu, gazte taldean Gernika aldizkariaz berbetan garelarik, hortxe egoala Krudbig, baina hortxe egoala Jon Mirande, eta Jon Mirandek kantu bat behintzat ona ekarteko modukoa, zure eretzian behin egin eban, zer aurreratu genke kantu horren jiran? Bai, kantuak, Mirande ingles romantikoen poesia irakurritakoa zen, eta modernidadean ikuspegitik erritmoa erantzi zion poemari, errimaz gain, ez? Bertsolariek errima erabiltzen zuten, eta bere poemetan ikusten dugu talde fonikoak errepikatzen dituela, eta ez bakarrik rima, baizik eta erritmoa ere
jarri ziela poemei, ez? Ametsetarik da kanta horietako poema bat, ez da? Bai, ikusten dugu nola adierazpen, sentimentuak adierazten nolako trebetasuna daukan, ez da? Ametsetarik hau, Antxon Balberderen 97 diskokoa da, ez da? Bai, honan da. Entzungo dugu kantu hori? Bai, Ia. aurrera. Aurrera kantua. Ni aur gauerriz nintzan barda, bihotzotzean elurmin, amets bidetan galtzen nintzan, ez bazina maitea jin. Ni aur gauerriz nintzan barda, bihotzotzean elurmin, amets bidetan galtzen nintzan, ez bazinan maitea jin. Ez bazinan harimatzen du, haragiz nintzelarik lotarik zure begi blua, ezagun nizunen iso. Eta Espainetan zure Espainia, bota orduan atzarri nahi. Ni aur ninduzun berriz ere, zertako hai atzarri nahi. Dino kantuan besteak beste, Aitor, amets bideetan galtzen nintzen, ez da? Bai, ametsa importantea zen Miranderen testuetan. Berba da, ez dakit, realidadearen kontrastea, edo batzuetan horre refugiatzen zela, edo gutxienez bere poemetan. Bere poemak batez ere jostagarritza zeuzkan, ez da? Lan gogorra egin eta gero deskantzatzeko, hori esaten zuen berak, ez? Esaten zuen poeta batek, herri bati, pelotari batek beste aportatzen diola, ez? Olako momentu batzuk deskantzatzeko. Amets bidetan galtzen nintzan, ez bazinan maitea jin. Ez bazinan harimatzen du, haragiz nintzelarik lotarik zure begi blua, ezagun nizunen iso. Eta Espainetan zure Espainia, bota orduan atzarri nahi. Ni aur ninduzun berriz ere, zertako hai atzarri nahi. Jon Miranderen ametsetarik kantua entzun dugu, hori bai, Balberderen abotzean etorri dana, eta Aitorreri esker, Gernika aldizkaria aztertzen jarraitzen dugu, berak egindako ikarketea abiaburu. Pariseko idazleak eta eurenek egindako planteamendu politikoak beha aitatu gura izan duzu, Aitor? Bai, claro, adibidez, badago aldizkarian poema bat, Lili bat izeneko Miranderen poema bat. Oso da polita gainera hori. Bai, ezagutzen duzu. Bai, hori bai. Eta, bueno, esperantzari buruz hitz egiten du, eta behar bada ikuspegi estoiko batetik, ez? Mari Jose Olaziregik esaten du ostoikoa zela Mirande, orduan badirudi esperantza batzutan ustela dela, ezta? Eta orduan, claro, testu inguru politiko hortan, ez dakit interpretazio zuzena den,
baina aliatuek irabazita gero, eta ikusi zutenean Franco onartzen zutela, antikomunista zelako batez ere, holako etxipen bat sortu zen abertzaleen artean, ezta? Claro, orain, noiz bueltatuko gara, zeia, aliatuen aukera galdu dugu. Eta, claro, berba da, Miranderen artikulo politiko nahiko, bueno, apurtzaileak eta poema hau, bide horretatik doaz, ezta? Bueno, ondo dago zintzoa izatea eta itxaropen aukitea, baina errealidadea gogorra da, ez? Eta orduan zerbait gehiago behar da, ez? Behar bada hori izan daiteke interpretazio bat. Luz eta zabal egin geinke berba gai honen inguruan, laburbiltzea ez da erreza, nik uste dut nahiko ondo finkatu dugu zela ardatzak, baina hipotesi ez da egin behar dugu berba Aitor, ze aldizkaria isi egin zan, eta honen inguruan be eraiki dozu hipotesia. Bai, bueno, claro, protagonistek ez dute azalpen zehatzik ematen, ezta? Hor hemenka agertzen dira zantzu batzuk, eta badirudi, ez dakit izan daiteke gerra hotzaren ondorioz, politika denaren aurretik jartzea. Ezta holako aldizkari, zabal, ireki, disiplinatik kanpoko bat, behar bada, ezen egokiena momentu hartako jokabide politikoetarako. Orduan badirudi abertzaletasun ofiziala nolabait diru iturriak ukatu zizkiola. Eta hori holan geratzen da, ezta? Badirudi, Isidoro de Fagoa azken zuzendaria ere, ez da mintzatu horretaz, elkarrizketak eman zituen, Martin Dugalderekin hitz egin zuen, baina erreserba eskatzen zuen, ez? Eta hor geratu zen. Gero, bai, Handi Maibinagabitiak esaten du, anaiek hil zutela Gernika, orduan anaiek bera jeltzele izan da, hori esaten du. Baina hor geratzen da, orduan beti hipotesietan. Beti hipotesietan. Bai. Bueno, ez da hipotesia, zure lana laster argitaratu egingo dela. Bai, badirudi, eganik argitaratuko duela, egan aldizkaria. Bai. Beraz, laster eukiko dugu aukerea, hau guzti hau luz eta zabal jasoteko, ez da? Bai, eta interneten testu batzuk, nik ustot irakurgarriak dira, hori, baina Gabitia proiektuaren barnean, baraude testuak, ez, Miranderenak, Kurubigenak, bereziki, Basarriren bertsoak, Horixeren iritziak humanismoari buruz, nik ustot Duforen artikuluak ere interesgarriak dira, ezagutzeko garai bateko mentalidadea, nik ustot horiek, gaurkotasuna izan dezaketela oraindik ere. Badakigu, Aitor Ortiz de Pinedo Rojas liburuaren azalean agertuko dana. Izenburua? Gernika aldizkaria euskal literatura, uste dut izango dela, bai. Badaukagu erreferentzia. Aitor, eskerrik asko, ona etortearren? Zuri, abegia egiteagatik. Urte askotarako. Bai, hola izan daia, agur, bai. Badakizu entzuleok hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan, eusko ikaskuntza.